Bai, bori, frantziara joan zenin, moten daue gerran ibilizala bai frantzesakin. Ze hor diploma badau, bori, ipinen da bena zelan egon zen Ponte de Grabeko hor gerran ero, eta hori burrukatu dela frantzesekin. Bai. Da hori diplomi dau Kuban, da nikan kasualidad ez topo naben. Ni jo nintzen Kubara uda baten, sin más, ezagutzena da hon nintzen herri baten Jururu deitzen dana, da onduen dau beste herri bat Fray Benito, han bertan oin eskoleik bai. Da egon nintzenan, da lehenengo aldiz egon nintzenin, sin más, nik enek izen ezer, da etorri nintzen, da urte bete barru barriro buelta nintzen. Joan orduko aste bete lehen hauera amak ezosten, kasualidades, tio bat, loizate abitzeneko bai, kepan da zuen tio. Fray Benito, no para guztiz. Abadien, Fray Benito nagoen zela abade, eta gasolinera bat eukela, eta gauza pilo bat aberatzen zanen. Da orduen barriro joan nintzen nien, pregunta unaben. Eta entera unitzen, bai, etzan egon zala hori, abade hori, etero Pedro bai han egon zala, eta eskondu inzalan, eta ezagutu nahen Pedro Nandrien, Olgan familizien. Olga Soberaz. Hori da. Eta eurek edekiz argazkizek, hori diplomie, zuen argazkizek, zuek bialdutako kartak, eta... Nik idazten notzan, beti esatozten. Mak irakurri eso, hori karti hori. Eta hau ipine bilako. Ni argazkietoko zen ikusten bai, txikitakoa. Bai. Zue bidalita da. Claro, asko, horrela zeno dize baten zan. Bai. Zer dute egin zituen Kuban? Urte asko ez? Lehenengo joen zan Estados Unidosen, ez dakizin partera. Han egon zan den parailetxo bat, da gero handi pasau zan Kubara. Orduan, Nueva Yorketik behin gogan. Frantzietik joen zan Nueva York, edo, bai, Frantzietik ara joen zan. Eta gero, klaro, han zehaz biziko zan. Da, zelan osaba eukenan, arenarri gora joen zan, taionetora. Pedrok osaba bat eukenan. Abadea zena eta abadea ondo situatutakoa. Bai, zenbat urteko Eta Batistaren laguna zena. Zenbat urtien euenan osaba.